Bideo honetan, mundu guztiari oso ongi etorriko zaion aplikazio bat erakutsi nahi dizuet, FastStone. FastStone irudi ikustailea baino gehiago ere bada. Oso edizio tresna altxu eta azkarrak ditu eta. Programa honi esker, besteak beste, honako gauza hauek egin ahalko ditugu. Irudiak eta bideoak ikusi. Pantailako irudia hartu. Irudien formatua eta tamaina aldatu. Irudien mozketak egin. Irudiei testua geziak eta abar gehitu. Diapositiba aurkezpenak sortu, musika eta guzti. Eta irudi multzo bati tamaina izena eta formatua aldatu aldi berean. Baita argazkien oinarrizko edizioak ere. Distira saturazio aldatu, begi gorriak ezabatu eta abar. Eta hau dena doan gainera. Aplikazioa erabilera pertsonalerako naiz hezkuntzan erabiltzeko doakoa da eta. Aplikazioa instalatzeko bilatzailean FS Bieber idatzita segituan topatuko dugu garatzailearen orria. Bertan klik egin eta produktuaren gaineko azalpenak ikusiko ditugu. Baita aplikazioaren azken bertsioa deskargatzeko botoia. Fitxategia deskargatu eta klik egingo dugu instalatzeko. Baldintzak eta abar onartu eta segituan instalatzen da. Amaieran, kolaborazio ekonomikoa eskatzen digute aplikazioa garatzen laguntzeko. Eta listo! Hasteko prest gaude. Ikusiko dugu aplikazioaren ikonoa mahai gainean. Baina, ordenagailuko irudi batean saguaren eskuineko botoia erabiliz, ireki honekin hautatu eta FastStone lehenetsiko dugu. Horrela, mota horretako irudietan klik egiten dugunean, beti FastStonek zabalduko ditu. Eta hau egitea gomendagarria da, Windowsena baino askoz ere ikustaile hobea delako. Irudi bat FastStoneekin irekitzen dugunean, berez pantaila osoan bistaratzen da, baina ezarpenetan alda dezakegu nahi badugu. Sagua ertzetara eramanez, aplikazioaren menuak bistaratzen dira. Adibidez, goian, karpetako irudiak ikusiko ditugu, miniatura moduan, eta hauen gainean hainbat aukera. Aurrera atzera joan, karpeta hautatu, irudiaren kokaleku aldatu, irudia ezabatu, biratu, konparatu, diapositiba aurkezpenak sortu, postaz bidali, inprimatu eta ezarpenak aldatu. Eskuinean berriz, irudiaren xehetasunak ikus ditzakegu, EXIF datuak, histograma eta abar. Sagua ezkerreko ertzera eramanezkero, irudiak editatzeko tresnak bistaratuko ditugu. Irudien biraketak, neurriak aldatu, oihalaren tamaina ere aldatu, irudia moztu, irudiaren gainean editatzeko aukera, adibidez testua gehitu, klonatu, begi gorriak ezabatu, koloreen saturazio maila, argitasuna eta abar aldatzeko ere. Azkenik, hainbat efektu aplikatzeko aukerak daude. Markoak jarri, bineta efektuak, ur marka gehitu eta abar. Sagua behera eramanez, aurreko aukera guztiak azalduko zaizkigu, baina botoi moduan aurkeztuta. Pantaila osoko bistatik ateratzeko, eskape tekla sakatuko dugu. Aplikazioa mahai gaineko ikonotik abiarazten badugu, bistaratze desberdina dugu. Ezkerrean gure ordenagailuko karpetak azalduko dira. Behean irudiaren aurrebista, eta irudien miniaturak erdiko gunean. Aietoko batean klik eginda, pantaila osoan bistaratuko da, lehen bezala. Baina hau alda dezakegu. Ezarpenen botoia sakatu eta irekiko den pantailan konfiguratzeko aukera anitz izango dugu. Besteak beste, nola ireki irudiak, esploratzaile moduan, pantaila osoan edo leiho moduan. Aldaketak eginezkero, OK sakatu eta listo. Aplikaziotik bertatik ere uneko bistaratzea alda dezakegu. Arestian aipatu ditugun moduen artean aukera eginez. Honetaz gain, goian, ajustez fitxan, hizkuntza alda dezakegu eta nahi duguna jarri, baina euskara ez dago aukeren artean. Eta leku berean ere aplikazioaren itxura alda daiteke. Irudi bat bistaratzen dugunean, irudiaren gainean klik eginez, lupa aktibatzen da. Eta irudia handitu egiten da. Luparen ezarpenak bista atalean alda ditzakegu, nahi badugu. Esploratzailean irudi bat baino gehiago hauta dezakegu, kontrol tekla sakatuta eutsiz.
Eta gero, goiko botoi hau sakatuta, konparatu. Hau oso praktikoa da adibidez, irudi bat editatu ondoren aldaketak ikusteko, edo irudi bat aukeratzerakoan, biren arteko zalantza daukagunean. FastStone gehien bat argazkiekin erabiltzen da, baina bideoak ere bistaratu aldira. Pestaina honetan aukeratu aldugu zer bistaratu, irudiak, bideoak edo biak. Azkenik, aplikazioan artxiboa sakatu eta irudiak memoria txartel batetik deskarga ditzakegu. Eskaner batetik ere har ditzakegu edo zuzenean pantailaren irudiak ere hartzeko aukera daukagu. Kasu honetan, pantailaren irudia nola hartu hautatuko dugu. Leiho osoa, zati bat, hautapen librea edo pantaila osoa. Eta nola hartu ere bai, alegia, ikustailera, arbelera edo fitxategi bat sortu hartutako irudiarekin. Adibidez, Driveko pantaila honen irudia hartuko dugu. Saguarekin nahi dugun eremua hautatu eta fitxategi moduan gordetzeko agindu dugunez, izena eman eta gorde egingo dugu. Ikusten duzuenez, formatu aukera handiak ditugu. JPEG, PNG, TIFF, GIF, baita PDF ere. Eta hor dugu esploratzailean hartutako irudia prest. Oraingoz, hau da dena. Hurrengo bideoan, FastStoneren edizio lan praktiko batzuk jorratuko ditugu. Ongi izan eta hurren arte!